Naiz Rumanietarra, baina sentitzen dut San Juandarra. Torri naiz berria San Juanera, hasi naiz Arraunean, eta taldekidekin dena izan da euskeraz, eta hor ikusi nuen zenbat gustatu zitzaidan euskeraz, eta nire buruti esan dut, bani nahi dut ikasi. Eta horrela hasi naiz, lanian, lankideekin, taldeekin, etxian, bikoteakin, eta horrela pixka bat hasi naiz. Ez naiz jun, euskaltegira, ikasi dut, esaten bezala kalian, herriko jendeakin, asko lagundu diate, eta arro sentitzen naiz hortaz, zeba jende asko prest dago laguntzeko. Pentsatzen dut ni, jartzen badet txapa belarri prestekoak, jende asko ez dakitela ondo hitz egiten, igual erresago hartzen duten irekin irikitzeko pixka bat hitz egitea. Eta jendea dakitena eta euskalduna dela, igual saiatzen da pixka bat zurekin egiteko, eta hortik hartu de pixka bat ni ere bai hobetzeko. Jende asko badaki pixka bat euskeraz edo moldatzen da pixka bat hitz egitea eta igual mozten da lotxaengatik. Eta egiten dut dei bat, jendeai ez lotxatzeko eta saiatzeko. Posible dute egin. Posible dute egin laguntza eskatu eta beti herrian jendea prest dago laguntzeko. Beti.